Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon eta ongi etorri guztioi, atzo bizikletaren mundu egun ospatu genuen, baina bizikletak lapurtu egin dizkigute, beraz gaur kronika egitera joango gara. Kronika edo korrika inigo? Nik Korrikaren kronika ingo duzu? Eriotza aurrikusi baten kronika egin egin nuke. Jode, bai... Ekaina oso luzea egiten ari zait eta lau egun dara matzagu. Naiz korrikalaria, baina korrika egiten badut eriotzaren kronika izango dela esatea ere inigo. Korrika egitera joango gara, korrika egitera joango gara. Gaur, ekainak lau korrikalarien mundu eguna delako. 2009an ospatu zen lehenengo aldiz New Yorken. Eta hasiera batean, festa estatu batuarra izatea pentsatu zuten soilik, baina lehen edizio hartan, 177 herrialdetako 2,5 milioi korrikalarik parte hartu zuten. Mundu mailan izan zuen arrakasta ikusita, 2016tik aurrera New Yorkeko alkateak korrikalarien munduko eguna edo Global Running Day izendatu zuen. Beraz, gaur, guztiok korrika egitera. Euskal Herria korrika. Gaur egun, lasterketa asko egiten dira helburu solidarioekin edo protesta modura, baina lehen beste motako ekintzak egiten zituzten protesta egiteko. Horiek izango ditugu izpide gaurkoan. Adibidez, gaurko egun ez duela 30 urte, talde antimilitarista bat Donostiako kuartelean sartu zen. Loiolako kuartelean sartu ziren, zeremonia bat egiten ari ziren bitartean. Bilatze eta atxilotze agindua zuten 9 intsumiso Urumea ibaian gora joan ziren ontziz, ekitaldia boikotatu asmoz. Sartu ziren bai, baina azkenean ertzaintzak horietako 2 atxilatu zituen. Txantxaka, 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 poliki, poliki doa, errebeldiaren erreka, elkartasun itxasoa. Hauxe da gure garaia, hauxe da gure garaia. Urte bete lehenago 1984ko ekainaren lauan Gipuzkoako intsumisioek Donostiako Santa Clara uhartea hartu zuten eta eremu desmilitarizatua zela aldarrikatu zuten. Ostiral gau batez iritsi ziren 41 antimilitarista kontzientzia eragozpen mugimenduak deituta. Eta honelaxe azaldu zuten prentsa ohar batean, ekintza ugari prestatu ditugu. Jokoak eta antzekoak alde batetik, baina mugimendu antimilitaristaren estrategia aztertzeko lantalde eta eztabaidak ere, bai? Eta hauxe beraien asmoa. Bertan bizi garen pertsonen artean ez da desberdintasunik izango. Inork ez du goserik pasatuko, norbaitek janaria duen artean. Ez dira armen bidez privilegioak eta esplotazioak gordeko. Ez da inongo herriren eskubiderik lapurtuko, eta inork ez du bere erantzunkizuna agintariaren esku utziko. Europan eta munduan, inoiz ikusi ez zen zerbait izango da. Alegia. Izugarrizko bale oietako bat nola ez aurrera ez atzera bea jodan atza itzala dio irlaba. Santa Clarakoa ondo dago, bai, baina nik beste ekintza ikusgarri bat aipatu nahi dut. 1913ko ekainaren lauean, Ingalaterran Inigo
zer dezu, ez izan gaiztoa, nik gauza interesgarri bat kontatu nahi dizut eta. Barriatu, baina nik kantoa luze xamar uzten dudan bakoitzean, zuk lotura egiten duzu kanto aurrekoarekin. Ze hain luze egin zaizu, sentitu duzula entzulea galdu dugula. Eta ziurrenik arrazoi duzu, baina grazia egiten dit konturatzea, kanta luze utzi dut zego jurik lotura egin du aurreko. Baina, badakizu gainera zer egiten duzun askotan, justu lotura dagoenean, uzten duzu luze, eta ez dagoenean, motz. Eta orduan, klaro, egiten naiz aztoratu. Baina, gustatzen zaite, konturatu zarela. Esan, aber, igo pixka bat, anari, berriro? Ziaz, esan, hain kantu ederra da. Baina bai, ulertzen dut ikuntza, ekintza ikusgarri bat aipatu behartzen nuela, eta ni hemen pixkat eteten ari nintzela 1993an gaurko egunez gertatu zena. Hori da, Emily Davison ekintzaile sufragistak ekintza berezi xamar bat egin zuen. Epson zaldi derbian, lehen zaldiak tropelean igaro ostean, atzerago zetorren erregearen zaldiaren aurrera atera zen. Trukoton. Elburua emakume sufragistak egiten ari ziren lana ikustaraztea zen, baina zaldiak emakumeak kolpatu zuen eta zaldi eta gidaria ere lurrera erori ziren. 4 egun geroago hil zen kolpearen ondorioz Davison. 1928an Emily Davison hil eta 15 urtera lortu zuten emakume britaniarrek boto eskubideak. Davisonek ezin izan zuen ikusi, baina berak eta bere kideek egindako lanari esker iritsi zen lorpena. Dauntless crusaders for women's votes. Though we adore men individually, we agree that as a group they're rather stupid. Cast off the shackles of yesterday, shoulder to shoulder into the fray. Our daughters will adore us, and they'll sing in grateful chorus. Well done, sister suffragette. Protesta gehiago, eta are zaharragoak 1646ko ekainaren 4an Zaldibiko 10 emakume espetxeratzeko agindu zuen alkateak, jarrera desegokiak izateagatik. Aipatutako jarrerak hain zuzen ere ezkondu gabe sexu harremanak izatea ziren. Ba, emakumeek ala eskatuta deklaratzen utzi zieten eta horietan azaldu zuten harremanetako asko engainuz edo bortxaz izan zituztela eta denek zeukaten aurren bat edo beste beren kargu. Noski, aur horien aiten aurka ez zuten ezer egin. Emakumeak Barbara Agirre, Maria Bautista Agirre, Maria Albizu, Maria Barcelona, Margarita Eleizegi, Maria Juanis Iraola Agirre, Catalina Iztueta, Maria Gartzia Jauregi, Maria Arroiz Mendiola eta Marina Mendiola izan ziren. Goizetan izpilu parean arro irrie itean eme oldarkorretan negarrari beldurrik ez dioten gizonetan karminezko espainetan txiste txarrenek erantzun dituzten aurpegietan serioenetan erantzukizuna ere diren. Nik gaurko egunez zendutako emakume bat aipatu nahiko nuke Josefina Gerendiain Karo, gaurko egunez hiltzen Iruñean 2011an. Emakume zeharo ekintzailea izan zen. Oso gaztetatik, 14 urte zituenetik lagundu zion bere aita Juan Gerendiain urrari, UGTko arginari. Iruñako herriko etxera eta erakunde horretako hainbat jarduenetan parte hartu zuen. 1934ko urriko iraultzaren ondoren maiz bisitatu zituen Euskal Herriko, Asturiasko eta Santandergo San Cristobalgo preso politikoak eta Socorro Rojo izeneko erakundean hasi zen haien alde borrokatzen. Elikagaiak eramanez batez ere. Baina 1936ko uztailaren 25ean atxilotu zuten, 17 urte zituela eta 8 hilabete eman zituen probintziako espetxean, gerra amaitu ostean herri berrien finkatu zen, bere senarra bertakoa baitzen, eta ondoren taberna bat izan zuten Iruñean eta geroago jatetxe bat Bilabonan. Asmoen sabela bakardadearen laguna ene adiskide hori zera emakume ene oroimen ederrena amentsi goxoena dendena zirazu.
Badakizu zer, badakit gaurko gonbidatuari historia hori asko gustatuko litzaiokela. Makume talde batean izandako esperientzietatik ondu du beren lehen diskoa. Bai, gaur gurean izango dugu, Bea Asurmendi. Iepa. Asteartea izena jarri dio diskoari, eta gaur ez pentsa bakarrik datorrenik, gure estudiora, ez, bikote, gaur. Italiako eta herrialde katalanetako musikariak izango ditugu hemen. Federico Cosafai! Cosafai! Bueno, moldatuko gara, Pablo, ez kezkatu. Bigarren kafea, il secondo café, volare. Wow. Bolare, bai, bolare. Ze Josune Pelezen Mendizabalek hegaldien arteko garraioa hitz egingo dugu. Txiri buelta, egan. Eta eganez, autobusetan joango gara larun batean Bilbora. Ekainak 7, herri helbide bat, Euskal Herriak erabaki lelopean. Herri oso bat martxan irudikatzeko itzordua izango dugu bertan. Entzuleok, bau guztia eta gartxotun zain letonaren musika gomendioak ere bai, ekainak lau ditu gaur eta asteazkena da ongieturri guztioi, bigarren kafera naiz irratian zarete. Notarik txarrena gaur goiurirentzat dantzan. Gero zakarra baitu, Egin dut? Zuekin entzuleok. Egin dut? Pablo zurutu zaira estortza, egunon. Egunon. Egin duzu? Egin dut? Gogo gutxiago egin, gauza gutxi egiten jain duzu. Baina, egin dut. Goiuri zeizaran egunon. Egunen. Izketan ari zaizuena, Oinigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 900 eta 94 garrena du. Goizak 10 eta 4 atzean utzi ditu dagoeneko. Ekainak 4, gu 3 rengo 2 orduetan zuekin bat. Egiteko asmotan, zandakoa, ongitorri guztioi, naiz irratian gara, bigarren kafean. It's a marvelous night for a moon dance with the stars up above in your eyes. A fantabulous night to make romance beneath the cover of October skies. With all the leaves on the trees are falling to the sound of the breezes that blow. Maite duten tartearekin abiatu beharko dugu gorko saioa ere, eta Pablo zurutu zaira estortzak berea ondo prestatuta ekarri duela dirudi. Bai. Bai, itxure hartu diot, pixetola, zatoz, pres nagola. Baina, konturatu naiz, asko zobeatetz ezkidara ez dituenean maite. Erresago egiten zait aurkitza, maite ez ditudan gauzak, maite ditudanak baino, hori igual tristea. Aserretik asko zerrexagoa da beti. Bai, ez bai. Sortzea baita ere. Bueno, bai. Nere maite ez duta, edo ezagin duinez nula formalatu hau. Maite dut eza? Maite dut eza hori da gira, barkatu. Nere maite dut eza, da... Goiuri, jarri. Azpimarra. Nola azpimarra? Parrezkari zaramen zerbait pasada oarkabean eta... Ez oarkabean, ez? Pablo hori zela esaten, asko zerrexago egiten zaiz, maite dut ezak pentsatzea, maite dutak baino, eta nik esan dut errexagoa dela aserretik sortzea. Eta erantzun dit horrela oso... bai eta isildu zaitez. Ez, eskiko, nik horrela egititut kantak eta, bueno, pentsatu dut igual, zara momentu hortaz zaiteko, eta orduan azkar moztu dut. Ez, isiltzeko esan dit. Bueno. Begiradarekin isiltzeko esan dit. Baina rangoak errespetatuz, beti. Bueno. Kontuan diz. Zeitze lokatzetan sartzen ari zaren, baina mesedez kontatu, zer ez duzun maite? Ez egiten momentu, periodismo, edo sargento. La radio. Venga, kontatu, zer ez duzun maite? Ez ditut maite, musikaletan, gidoietik kanpo egiten diren txisteak. A ber, nola? Zer? Ez da lehenengo aldia, bueno, aurreko asteburuan musikal batean egon nintzen. Antzerkien? Bai.
Osea, ez zan pelikula musikal bat, baizik eta... Ez, hori da, bai, antzerkian, bai. Eta, bueno, ez da lehenengo aldia gertatzen dana, olako egoetan... Madrien egon zian, ez da? Bai, ala da. Aurten desente joan behar izan da, ez? Musikalak, Madrid, badakizu hori. Musikalak ikustea joaten da. Bueno, aurten... Ez. Zirkunstantzia personal baten gatik joan behar izan ez desente Madrid. Badakit. Eta, bueno, noiz hemen jun izan gera olako zerbait ikustea, eta aurrekoan joan ginen ikustera azken aste buru zen Madrilen. Ja, ez naiz jongo denbora luze batea mintzat. Eta esan gano, bueno, inbarreko oiek inbarko dira, ez? Joan ginen Museo del Pradora, eta olako, to-do list, ez? Arte genuen, eta zegoen, musikal bat mundu guztiak esaten duena joan behar zehala, eta guzti hori. Eta, bueno, joan ginen. Eta baina zein zen? Leoi erregea. Ados. Eta esan barra dukat, oso polita, eta egia da, jendeak esaten duena, espektakular, eta guzti hori. Baina, ni aserretara nintzen. Ze, badago, bai hontan eta bai gehiagotan ere, tendentzia bat txiste txarrak sartzera gidoitik kanpo. Hau da, Simbak hitz egiten duen bitartean, de repente, tarteka, sartzeko txiste txarrak ez doazenak gidoiarekin. Eta niri txisteak asko gustatzen zaizkit, komedia zarea naiz, aldudan guztietan joten ez bakarrik ezketak ikustera eta bestelako guztia, eta tontakeria egiteko beti prest. Zan musikal bat Simbajo, ez? Adibidez? Horrelako txisteak, ez? Lekuz kanpo dodenak. Ez ezkit bat ere gustatzen horrelako txisteak. Neri, oiek bai. Baina, bueno, hemen gaude irratesai batean, hitz egiten, baina zuk zure gidoi eder hortan. Ez ikusi Julen goikotxe horbego zoren begira da. Ze Julen hor dabil, zuloan, beste gozatutan, baina hemen dabil, bigarren kafeko laborategian. Entzulagok badakin nik ez duela Julenek hitz egiten hemendik horrela. Aserre gaudela. Badakizu Julen volumena igotzeko eskatu didala orain Pablo Zurutuzak. Gortzen ari da motila. Bueno, tira, txiste horiek ez dituzu maite, musikalak, bai, errege lehoia. Musikalak maite ditu. Musikalak maite ditut. Lekuzkan poko txisteak ez ditu maite. Eta komedia ere maite dut. Baina, eta komediazko musikalak maite ditut. Lentejetan ensalada botatzea ez. Hori da. Eta gainera... Ulertuta. Oso ados. Bueltaka honekin, zuk zure gidoi eder hortan. Beharra baldin badezu. Komedia gaizki sartzeko, eta ez dakazula zure buruan konfiantza ekoa. Eta orduan, mesedez, esan behar diot, jende horri, konfiatu, zera oso polita da, eta ez dago beharrik horrelako tontakari egiteko. Orduan, bueno. Oso ados nago tipo honekin. Zaketu lertu zaidan. Sondu lertu da, bai. Ez dakit, imaginatu ez, daude, nola hitzen zaie animalia hauei euskeraz? Hau da un marka, utziaz segundu bat. Animali batzun bilan abil nere imaginarioan, baina ez dakit euskeraz nola esaten diren. Baina, zer ikusi daukate musikalekin eta txistekin? Bai, jena, bale, esaten honik, jena bakarri zetorki da, baina eske jena da, ados. Imaginatu ez, jenak ari dira, errege lehoia hilzorian jartzen. Bai. Egun bateko neara eta betiko pakea! Eta beti, gainera, tono nahiko, ez dakit, kuñadismoa den, edo, bueno, tonoa pixkat arraro batek, eta jode, tio, nago hemen ni sin ikusten, bagabe ikusten, kertu etxistaren dik. Asko. Oso txarra, izan. Eta bueno, izan, bestik gabe hau da guztia, jajo nahi teke bendik. Eta jo, norendik, irratxo jatik behar dugu, bea surmendiri galdera asko dauzkago egiteko eta bestelakoak. Baina, ados, ez nik ulertzen dute Pablo Zurutuzak diona. Boltaka dara matostiraletik honekin, eta egia esan ez formulatu erendik ondo, maite dute za, baina, bueno, hortxe dijo. Eta zer iruditu zitzaizun? Oso polita, Oso polita. Hain polita? Gustatu ez ezkit gehiago beste batzuk, baina oso polita. Eta, bueno... Giselak jarraitzen du kantatzen horraga musikaletan? Ez dakit. Ez horrekin ez da Gisela zein dan, ez, Pablo? Gisela izan zen ikuste Operación Triunfo bateko abeslaria. 2000 bateko Operación Triunfo agertu zen, eta gero kontratatu zuten Disneyeko horrela pelikuletan ahotsa jartzeko, eta antzerki musikalak egiten zituen, gero Andorra ordezkatu zuen Eurovisionen. Bai. Bera herrialde katalanetakoa zen. Ez dakit zazkin ongoa. Frozen biko abestien abeslaria da. Hori da, bai. Bere hau txau bazen oso Disney. Bai. Bazakite gizan, Kotxera diskore itxezen. Antzadanez, aurten, tukara me suena, Antena 3 o Antena 2ko saioan ibili da. Begira. Baina, galdetzen izun, Pablo, ze niri gustatu zitzaidan, baina ez hainbeste. Hau da, iruditzen zait, inguruan urte batzu pasa dira eta ja ez hainbeste, baina urte luzez izan zela The Musical, ez? Bai, eta ikusi beharrekoa eta Madrilera nire inguruan jendea behin baino gehiagotan joan da, Euskal Herritik Madrilera musikala berriz ikusteko. Eta nire etzitzaidan hainbesterako
Neri, ekoizpen aldetik eta pixkat materiala eta gainani oso frikian ez gauza horietan eta gustatzen zait ikustea, antzokietan eta horrelako brandietan, nola egiten dituzten horrelakoak, operetan ere, eta dantzari izan naizen horrelakoren batean ere, polita da barotik ikuste horrelako gauzak, eta oso frikian naiz ekoizpen puntu horrekin. Eta hontan, ikaragarria, animali guztien montajea, eta baina, ni banegon hor, sartuta eguneko egun historioan, dene inguruko jendea gainera, zan isiltzen, eta pixkat nik ja sartu nintzen, sentitu nintzen ni zarra eta iegazteak, eta bakarrik itzituzten txiste txarroietan. Osa, ja. Erizazun mina, hau barbaridade bat da. Zartan askotan humorearekin konektatu edo ez konektatze hori ere, baina ulertzen dute. Eta beste gabe, oso polita, igual gehiagi egiten zen inguruan, baina oso polita. Izu Goiuri zena zure maite duta? Nere maite duta da, egia esan, ez dugat ideia zipitzik ere. Nere maite duta zein ote den. Ez, badaukat maite dut bat, baina ezagit kontatu dezakedan ala. Venga, besterik ez daizu. Barkatu, ez tezu dalau, dantza ez duzu egin, maite dut ez duzu ekarri. Eskal miseria, ez? Bueno, kontua da, aurrekoan, eta erdi sekreto, aurrekoan, aritu nintzen entzuten bigarren kafeko irratsaio zaharrak, eta entzun nuen 2023ko irratsaio bat, kasualitatez, bat baino gehiago entzun nuen, baina kasualitatez, irratsaio horretan, ez gau, ezin du inork entzun, bale? Zuek bakarrik entzungo dizue. Hitz egin nuen, gaur, 2025an, nere mutila den pertsonaz. Nere mutilaz. Txin. Zio, txekretu. Goiuri mutila dauka, Julen? Nik ere ez nekien. Zuak izu, Epa! Entzuleok! 2025ko ekainaren laua, trakatunke punken ketxinken pun, musika egoko dut nik ezin dut honekin. Epa! Right, girl. Do you remember when? Guazen, paybol. Sha-la-la-la-la-la-la, Goiurik mutila du. Shalala, rike. Sha-la-la-la-la-la. Vale, Goiuri, barkatu. 2023an... Ez beste zer esango, zea sortu egin naizuekin, egin didazuen performance honen ondoren. Barkatu. Ez. Performanceik, ez. Pablo, esan ezin besti bat aukeratuko zenuke? Kanturik ez bada. Aspaldi eiki zara Uean utzi Duela aste gutxi, atera genuen, duela pare bat aste edo diru, ez? Esan ezinen single berria, besterik ez bada. Aipatu genuen, aitortu genuen, datorrenaren aurrerapen kantu bat zela, uztailaren amaieran murgilduko gara estudioan, eta udazkenean zehar kaleratuko dugu lan berria dagoneko izena baduen, baina nik kontatu daiteken ez dakidan izena, eta jefa ez dago, beraz janirik ez badu behinik ematen, nik ez dute zer gehiago kontatuko, uste dute ezin dela kontatu oraindik, ez? Gauzak, oiek pixkat marketingaren salmenta horretan gorde egin behar direla. Kontua da gaur Bilbon joko dugula, eta gaur Bilbon joko dugun kontzertu hori erretratu bat diskoaren eta biraren azken kontzertua dela. Egia da, akustiko bat egingo dugula asteburuan ziburuko liburu eta disko azokan, baina banda osoan eta formato osoan eskeniko dugun azken kontzertu izango da, geldialdi hontan, kantuak itxuratu eta gehiagik itxaron gabe bueltan izango gara, ez pentsa hemen 2 urtetako geldialdia etorrenik, ez da gutxia horik ere, udazkenean holtzetan izango gara, baina, nolabait bada bide baten amaiera eta disko berriaren, sorkuntza prozesu horretan murgiltzeko momentua eta esan kontzertu asko eman ditugu, Euskal Herriko leku askotan aritu gara, maite ditugun eta estimatzen ditugun artistekin aritu gara holtzetan, bat hemen ondoan daukat, Pablo Zurutu zan, Muganekin aritu gara, Gorka Orbizurekin aritu gara, Pablorekin eta Gorkarekin aritu balin bagara, ez da askoz gehiago eskatzeko bira horri, eta gaur joko dugun kontzertu horretan Bilbon izango da, egia esan
ilusio handiarekin, kantua joko du lehenengoz banda formatuan, kanturik ez bada, eta uste dut, ziklo bati hola goxo amaiera matea, atzo, eren egun aritu nintzen janirenekin akustikori pixkat prestatzen, nolabait datorren ari ere begira, eta, goxotasunean baten duela. Beraz, gaur, arratsaldeko 8 Bizkaia aretoan izango gara, Koldo Mitxilena entzun aretoan, Bilbon, Euskal Herriko Unibertsitatearen eraikin horretan, eta norbaitek nahi badu, antxe, agur esango diogu erretratu bat diskuari, eta agur hori egitea. Politia da, eta maite dudan zerbait ere bada. Beraz, hori ere maite duda, Josune Berez de Mendizabal telefonaren bestaldean kokatzen dugun bitartean. Zuk, Pablo, pentsatu duzu dagoeneko 1000. saioan, zer egingo duzun? Ez. Baina pentsatzen hasia zara. Bai. Baina etorriko zarela bai, izan? Bai, godetuak kateguna. Bai, pixkat pentsatu dut. Uste dut zerbait hitz egin genuela, eta bat ideiaren bat, eta uste dut dakidala zerbait, baina nik ere entzulek, baina bazain beste dakit, antzeko parezido, esatea gana. Ez que zergatik jakin nahi dezu edena. Hori gira da. Ez? Karrazia emango izutor. Aritu gara, ez? Gorkak ere txatean, askotan, informazio gehiago. Tira, agian ez da beharrezkoa informazio gehiago dukitzea. Ipatu dezu gorka horbizu, eta berak oso ondo ipatzen zuen diskotera zuenan liluraren garrantzia, eta lehenengo, ez, sorpresen eta horrelakoen. Itxuan joatea, lekuetara, batzuetan. Beste batzutan ez, Ez batzuetan. Baina batzuetan ez dago, ezki beraz. Ze jakin edo, Pablo? Jakin behar duzuna da, noiz den? Ekainaren 12an, badakizu. Badakit. Vale. Eta non den badakigu. Non den? Badakigu. Txidalekon. Ze ordutan? Hori ez dakit. Ez dakizu zer ordutan den? Erdut arratsaldez. Bai, arratsaldeko 6etan. Banekien. Bazenekien. Hori jakinda, zer gehiago jakin behar duzu? Nik lanin behar badet, prestatu barko dut zerbait. Baina hortaz gaire... Bale, baina hori kontatuko dizugu ondoren, mikrofonoak itxita. Gazta gustuko duzu, Pablo? Galdetzeare. Bazpade. Batzutan gauzabek, inorke ez dakioz ondo nondik aterako diren, eta euskalo. Kantu ederronekin, eta Josune Berez de Mendizabal telefonaren bestaldean dugula, agurtuko dugu. Josune, egunon? Egunon. Aizu, zein da zure maite dut, hola, labur-laburran eta bixi-bixian? Bai, bizi-bixian, behitu, zela tirueltak ematen dituen biziak, bizitzak astelenean, justuen junintzen aurketzen batera, eta holka gainean, parkatu nuen tartetxo bat, pertsona ezagun batekin. Apirilean aipatu nizuen irakurleen hilabetea izanik, eta hori dana, aipatu gonen Almudena Cid, ez da? Inigo, eta zurik nizenian erronka bat esan zenian. Ea, Almudena Ciden, audiorik ekartzen diguzun. Bueno, ez dizuet ekarri, baina Almudena Cid aurrez aurre ezagutu nuen astelenean, eta behitu, saio honetaz ere aritu ginen, eta sanion, erronka bat jarri date Almudena, eta noizbait bidali beharko diazu euskeraz audio bat. Bai, ez esan zian. Ez zela astelenean momentua, baina bidaliko ziala, beraz, orain ere maite duta. Ze ona, nik oso dut maite, euskaldun izan eta euskara galdu edo euskarari beldur hartu diotenak, ze galdu ez dut uste galtzen denik, nolabait xaxatzea eta berriz ere euskal hizkuntzara ekartze hori ez. Eta uste dut, gauza super ederra dela, eta Almudena Cidek badakit, behin kontatu zidalako, desentetan egon naiz berarekin, kirol giroan, eta maite zuela euskera, eta pena ikaragarri ematen ziola, erdoildu xamar zuela, eta euskaltegian apuntatu behar zuela, eta, hor daukagu erronkatxo hori, eta ederra izango da lortzen duzun egunean, Josune. Eta Josunerekin bixi-bixi ari garen honetan, segituan izango gara berarekin, baina ze kantu ederra dena, goi hori?
esan, milagarren saiorako, igual hola anegongoaren jende askok kantu hau kantatzeare, polita litzateke. Ez dakit, bere sortzaia eskatu beharko diogu animatuko litzateken gurekin gitarrarekin eta ez dakit, laguntzea. Astelenean June Romatetek esan zuen, badazpada eguraldi kontuak direla eta ez abesteko, usteko benetan abeslariei, eta nik berak ere etzuela abestuko, baina niri eskatzen zidan ez abesteko. Beraz, bide oparo egin duzu kantu gintzan, edo behintzat, hobekuntza handia egin duzu hobe esan da, bideo oparoa. Bideo badirudi, lau disko argitaratu ditu dela. Oparoa izan da, azken 3 urtetan eman duzun aurrera pausua. Eta hori zeri esker izan da? Bigarren kafeko lagunei esker. Bigarren kafeari esker. Josune Belez de Mendizabal, nora joango gara egazkinez edo zein da martxa, hemen egan jartzeko horrela. Ez da, Josune, nik galdera badaukazutzat, Ipa. Bai, bota. Bai, hemen horrela badakizu batzuetan galdera arraroak egiten ditugula, eta nik galdetu nahi dizut, Josune, ea zuk uste duzun eguneko minutu guztietan egin duzun pixa ala ez? Hau da, zuk bai, zure bizitzan zehar, goizeko 10etan pixa egin duzu ziur. Bizitzan noizbait. Bizitzan noizbait, eguerdiko ordu bietan pixa egin duzu noizbait. Ea uste duzu, 24 ordutan, baina bizitzan zehar, minutu guztiak ezagutu ote dituzun, pixa egin ote duzun, minutu guztietan. Ba, nik uste adina daukada horretarako, ezagizten olako biderketa egin barko genukeen, edo baina bai ez zango genuke. Ez dakit, minututan bai da, Badago trama. A ber, 5:30 seita, hor, edo parranda zalea zea, a fuego, edo zaila. 5:30. Ez, edo... Bueno, a ber, ni gau ez naiz esnatzen, hori egia da, gau ez holan beste batzuk bezala iguaia prostata jota edo euskaloze altxatzen dienak, ez, nien azte altxatzen, ni lo seko egiten dut orduan, gabez egia da parrandaz ez bada, ba gutxi, hori igual gutxi, baina bestelan, ez dakit, zuek zer entzun diozue horri. Nik uste dut baiet. Hau da, agian, claro, egunerokotasunean ez dut goizeko 4:00 pixa egiten, baina 4:33, baina ziur noizbait aeroportu batean egon naizela, hegazkin bat hartu behar nuelako, eta pixa egin dudala. Ziur, edo parrandan gertatu zaidala, edo besterik gabe gauaren erdian esnatu naizela, eta nik uste dut 31 urte dauzkat orduan hortxe ibiliko naizela. Inogok uste du ez, berak ez dituela minutu guztiak bizi. Uste dudalako... Ze interesgarri. Uste dudalako bizitzako egunaren minutu guztiak ez direla berdinak. Badaukagula magnetismo bat denbora edo ordu konkretu batzuekiko. Wow. Adiez, nik 22, gaueko 10 eta 22, oso presente eta oso konstiente dudan ordu bat da. Askotan egokitzen zait ordularia begiratu, eta pum, 22. Eta askotan gertzen zait hori pertsona berdinekin egonda. Wow. Are gehiago, esango dizut, hori pasatzen zait. 22, ez zait gertatu goiuri zurekin egonda horrela askotan behintzat. Baina baditut bi lagun askotan geratzen garenak afaltzeko, eta beste, eta beraiekin 22 askotan gertatzen zaizkit. Harmony and Serenity. Zaingeru zenbakiak dira 22. Eta aingeru zenbaki hauek esan nahi dute Harmony and Serenity. Eurak, izango dira nire aingeru guardakoak. Ba, polita da hori. Bai. Ze ona. Ba, behitu aurrekoan, kontatuko izuet, 22 hori, astebeten, bai, are gutxiago, 5 egunetan, bitan entzun dut, zuei oraintxe bertan, eta aurrekoan nire nebak komentatu zuen, 22 direnean, nire iloba etxatzen dela, etxean, gau ez, noski, 22, eta musu ematen diela guztiei. 22 den, hori da, Peace and Serenity. Eta hori tendu. Bere aingeru guardako, Amasei urte, eta bueno, bitu, eskutik lotuta hori, ze kuriosidadea izue. Bueno, batxizarekin eta jagatu nahi zera bat zoratuta, ez dakit nola jungo nahi zen ja egazkinez. Hori da, orain egan egin. Egan egin eta txizabe bai hortxe. Bale, kontatuko dizuet, aurrekoan justo, ibili ginela trenari buruz izketan, ez da? Ba, orain honetan, egazkina ipatu dut bai, baina busari erreferentzia egiteko.
Izan ere, aspaldiko eskaera bat da, hau, eta da bus linea bat jarri dutela Gasteiztik Loiura Forondatik ere pasatzen dena. Bai? Foronda dakizuen bezala, hemen gure Gasteizko aireportua da, oso txikia da, eta, oso gertu dago, iritik, benetan gertu, Gorbeialdea merkatalgunea, pixkator parean dauka, erosketak eitera, edo Bruselasera hartzeko hegazkin bat, kasi berdina, Eta orain, hori jarriko dute uztailaren batetik aurrera, holako autobus linea bat. Honek aparkatzeko aukera ere emango duze, Foronda esan bezala, oso txikia da, eta 600 plaza besterik ez ditu, 600 plaza kotxe, eta pasaden aste santua, bete zen, erabat, klaro, hasi dira galdia jartzen. Normalean, guk egiten genuen, hau historikoki bebai, Bilbora jun, Loiura jun, hartzera, hegazkina hartzera. Baina oraingo honetan, Gasteiztik, Forondatik ateratzen dira, Alakantera, Bruselara, Malagara, emerekin, Mallorkara, emerekin berriro, Milanera, eta Sevilla jole. Horra doaz, ezta? Galdiak. Baina, karo, hain gertu daukago etxetik, hain erosoa da, ze kotxez goaz. Eta azkenean, 600 plaza horiek, erabat betetzen dira, eta ondoko herrira ere, juten da jendea parkatzera. Orduan horrek arazoak eman ditu, eta azkenik esan bezala historikoki, eskaera den horri kaso indiote, eta jarriko dute uztailaren batetik aurrera, bus linea bat, jungo dena, Gasteiztik Loiura, Forondatik pasata, baldin eta aldez aurretik, erosita dagoen tiketa, Ez pentsa, ara hartuta bakarrik ja Gasteiztik zehazten duzu, gero gelditu Forondan, ez. Hau da, Donosti nik behintzat, Gasteiztik Donostiara hartu dudanean busa, zarautzen gehatzen da, ezta? Baina baldin eta aurretikan tiketa erosita dauden, bestelan, zuzenean doa Donostiara. Hauxe gauza bera, eta hauxe da ekartzen dizuedan nobedadia, Ze gauza, Guretzako, ze gauza, 22, ez dakit 22 ego den ergaldirik. Hori ere begiratu beharko dugu. Ez dakit. 22 egongo da baten bat. Ergaldi bat ordurtan ateratzen dela, bai, noski egongo da. Bai. Ziur baietz. Nora doan gutxinekoa da, guk hori hartu beharko dugu eta listo. Agian Espainiako bandera zuten. Bai. Ikusi duzu, azkeneko egunetan gertatutakoa? Inauguratu dela New York eta Loiu arteko, edo Loiu eta New York arteko bidea, edo deritzona. Kirmen Uriberen liburua? Kirmen Uriberen omenez, Bilbao, New York, Bilbao egin dute, eta orain arte etzegoen, horrela zuzenekorik eta orain egon da, eta egin dute festa moduko bat, Nova Yorkeko aeroportuan, esateko begira lehen zuzeneko bideo honetan, inaugurazioa daukagu ez dakizartze, eta, klaro, hemen saldu ziguten, agian Jaurlaritzaren garaipen modura edo, eta Nueva Yorken egindako festan dena ziren Espainiako banderak. Espainiako banderaren koloreko globoak, eta dena besateko Bilboragoaz! Bilbado konde. Bilbadoragoaz, eta dena piperpotoak. Baina ipatu duzula, kontatu ziaten duela gutxi, honi forma martzaio, honek podcast baterako maten du. Juan Garros Izagirre Donostiako alkate zen urte horietan, bai? Nola, dantzatalde bat joan zen, estatu batuetara, Boixira, bai? Eta udalak hango dantza, ez New Yorkera barkatu, Euskal Etxera. Eta opari bat, aginte makil edo horrelako bat, eman nahi zien. Eta enteratu zen, Donostiako udalak. Bai, eta enteratu zen Jaurlaritza hori bazera matela. Hori entregatuzkero, lehendakaria bera, etzela, areto hortara joan. Ez tegizu ze festa montatu zuten, ze mehatxu gurutzaketa, eta zelako lotxa, eta zelako ardura, dantzari triste batzuen eskutan, hau guztia zela eta. Podcast baterako ematen duen kontua da, ze umekerietan umekeri, ni ez noa ara zueko pari hori ematen badiozue, hausi izan zen. Oparia ziur zaude aginte makila zela? Ez da aginte makila zen zertzen, opari bat zen, ez goratzen zertzen. Bueno, opari bat izan daiteke ofentsiboagoa edo lako zerbait. Ez, opariak ez zeukan ofentsarik, edo Donostiako danbor bat zen, akaso. Bai. Igual danborra zen, eta etzen... Zindet sinetxe. Flipatu iten duzu. Josune Belez de Mendizabal, zoaz egaldia galduko duzula.
Bai, galduko, oie, por cierto, estenara baldin eta ez oazten asteburu honetan, Gasteizen ere plana dago, ostiralean, Janus Lecter, aldatu diot lehen, irakurtzen nintzena, Lecter! Bueno, pues hori izango dugu hemen iakan, Izaskun Arruen. Josune, da zuaz? Ezin duz, daukat beste, behitu, nire ikastola izan zenak, betetzen ditu 50 urte, eta aurkezle lanetan arituko naiz hor, dokumental bat osatu du Beñatze Fontanerak, eta, bueno, hortxe biliko gara ospakizunetan, eta benetan pena, Gustatuko leitzerake, baina, beste saltza batean tokatzen zait. Bueno, 50 urte ez dira egunero betetzen, eta, bueno, ospatuko dugu gure ikastola txiki horren historioa bai. Josune Belez de Mendizabal, mila esker, eta datorren aster arte. Bale, datorren aster arte. Agur! Ondo izan! Imaginatu peña bat, Pirinio artean, Joaldunak herri kantauriko partean, Marija y Almadian Zeledon horipean, Imagina kuadrilla bat, herri libre batean. Imagina konpartxa bat, Aralako parkean, Mielo Txineta Mari, Kontxan izarapean, piratak libertimenduz kantari gizartean, imaginatu sorginak, herri libre batean. Gero izango da gero, Dionak bego dio. Gero izango da gero, Dionak bego dio. Herri galdeketa, alduketa, bai. San Fermin eguna, txupinaztu eguna, bai. Erabakirik egura hundik badaki, bai. Eskubidez bide atera gidera, bai. Herri galdeketa, alduketa, bai. San Fermin eguna, txupinaztu eguna, bai. Erabakirik egura hundik badaki, bai. Eskubidez bide atera gidera, bai. Imaginatu herri bat, asnazati batean, buru jabe eta aske, Europako atean, maskara eta erraldoia dantzan gizakatean, imagina gure esku, dagola bapatean. Gero izango da gero, Dionak bego dio. Gero izango da gero, Dionak bego dio. Herri galdeketa, alduketa, bai. San Fermin eguna, txupinaztu eguna. Aurreratu genizuen duela egun batzuk gurean izan ziren. Hain zuzen ere kantu hau aurkezten, hementxe protagonistetako batzuk, Gozategi taldeko kide den Inigo Goikoetxea eta Jesus Olaziregi. Hain zuzen ere gure esku dago taldeko kide. Herri libre bat, Euskal Herriak erabaki, lelopean ekainaren 7 larun bat ontarako, bidea eginda zutela, bazegoela itzordua maigainean, eta iristen zenean ere, bartuko genuela tartea horren inguruan aritzeko. Azken ordutan, gaur bertan iritsi zaigun prentsa ohar horretan, irakurri dugu Josu Etxaburu, gure eskuko bozeramaileak esan duena. Ez da lortu herri honetan herri aktibaziorik gabe, eta herri aktibazioa ezinbesteko izango da herri gisa aurrera egingo badugu. Horregatik hemen espero zaituztegu, geure aniztasunetik, bidea elkarrekin egiteko munduari 7 lurraldez osatutako nazio bat erakusteko. Etorkizuna beldurri gabe denon artean eraikitzeko, komunitatea egiteko. Horixe esan, eta ulertzen dugu, Jesus Olaziregi telefonaren bestaldean dugu, azken dei bat dagoela honen atzean. Badagoela nolabait Jesus, herri baten azken bagoi hori nolabait astintzeko gogoa, eta historiko izango den ekimen batean inork tiketik galdu ez dezan egiteko eskaera, ezta? Egun honetan ongi etorri Bigarren Kafera. Egun eskerrik asko. Alaxe da, aurreko astean ez, komentatu nuen bezala, herri honek hitzordu garrantzitsu honetan bere burua ispilu baten aurrean kokatuko du, eta guri iruditzen zaigu, ispilu horrek gure realitate bat irudikatuko dula, eta guk nahiko nukena bentsa dela,
realitate hori ez, alik eta zabalena, alik eta jendetsuena izatea, pues, gero eta gehiago izanik, gero eta azkarrago eta gero urrutiago iritsiko garelako. Aipatu dugu nolabait azken dei bat dela, dagoeneko jende askok hitzordu horrekin bat egin duelako, Euskal Herria osotik autobusak abiatuko direlako eta autobus horietarako nolabait txartelak eta tiketak mugimenduaren gure esku dagoren eskualde bakoitzeko eta inguru bakoitzeko taldeek eta bideratu dituztela, baina oraindik badela azken dei bat asko izango garela, baina gehiago izateko aukera ere badagoela eta hori nolabait azken minuturaino bultzako duzuen zerbait dela. Bai, noski, baina autobusetan oraindik izen emateko aukera badago, eskualde eta herri, orduan zuen herrietako zerrendak eta begiratu, eta nola dagoen ikusi, eta bestetik bai gonbidatzen dugu ere jendea garraio publikoa erabiltzea, zeren garraio publikoa gero eta lehenago erosi eta gero eta jende gehiago erosi, gero eta autobus eta tren gehiago jartzen dituzte, eta orduan gure gonbita alik eta jende gehienak garraio publikoa hartu eta bitu gora festara hurbiltzeko. Aizu, ekainaren 7 larun batak goizean goizetik abiatuko da nolabait Euskal Herriak eraiki, herri libre bat. Ekimen honen programa guztia asko larun batean bertan joango dira, baino beste askok ere ostiraletik Bilbon itzordua egingo dute, ze goizean goizetik Santiago plazan, plaza berrian badagoia, nolabait, barratxaleko 5:00 izango den mobilizazio nazional hortarako berotze prozesua edo, Jesus? Bai, hori da, sekulako programazioa antolatu dugu, goizetik, 10:00, ipuin kontalari batekin hasten gara, Santiago plazan, eta gero Porrotx Maremoto eta Zapotxin egongo da, bertsolariak, bertan ere talde boliviar bat egongo da dantza erakusten, gero plaza berrian eukiko ditugu herri kirolak, arrimoztaileak, Castellers talde bat etorri da Kataluniatikan, eta beren ikuskizun bat ere egingo dute, elkarlan hori erakusteko, eta gero Aldezar osoan zehar animazioa egongo da, dultzaineroak, egitilariak, joaldunak eta abarrekoak. Iruditzen zaigu plan oso erakargarria izango dela, adin guztietako jendeak aurkituko duela non bilatua, eta orduan, goiz-goizetik giro hortan burgiltzera gonbidatzen ditugu. Bertso saioare eguerdian, hor Aixein Txausti, Ekine Zapiain, Irantzu Idoate, Alaia Martin, Aner Peritz eta nere Ibarzabal, goi mailako kartela, nolabait bazkala horretik, egin beharrekoak nolabait egin dautzi, hortik aurrera eguerdi partean eta bazkari giro horretan aipatu bezala txistulariak, albokariak, trikitilariak, denetarik, eta poliki-poliki hurbilduko da lakasiatik abiatuko den mobilizazio nazional hori, ze erdigunean hori jarri behar da, mobilizazio horretan, mobilizazio jendetsu horretan, eta mugarri izan nahi duen mobilizazio horretan, Jesus. Bai, hori da, azken finean batzen gaituena mobilizazio izango da, momentu zentrala, garrantzitsuena. Eta horre gure ekarpentxo bat egongo da, eta DJ Bull egongo da mobilizazioaren hasiera pixkate musika jartzen, eta 5:00 abiatuko da, aurretikan, ikurri handi batekin, eta udaletxean denean, Italian sol bandeko palestinarrak izango ditugu. Azken dei honetan, gaur bertan nolabait helarazi duzuen, azken trenerako dei oiu honetan, ikurrinen mobilizazio izango da, ikurrinen gainere, azpimarra jarri duzuen nolabait, autonomia kalea, ikurrinen kalea izango delako larun batean, badago nolabait, mobilizazio hori, logikoa, koherentea den, baina bereziki azpimarratu duzuen ikurrinaren erabilerarekin lotutare. Bai, hori da, ikurrinaz gain euskal ikurrak ere ekartzeko gonbita luzatzen dugu. Guk aldela jendeari gonbita luzatzen dugu etxetikan bereak hartzeko, guk ere eskuragarri jarko ditugu bertan, milaka ikurrin jarko ditugu, eta benetan aurkitu nahi duguna, egin nahi duguna da argazki historiko bat Euskal Herriak ez daukana, beste herri batzuetan ikusi izan ditugu euren bandera, nazio banderak eta pixkat alako kale osoak eta hola beteta,
eta guk ez daukagu olako irudi potenterik, eta orduan bilatzen duguna edo nahiko genukena alako irudi bat izatea da. Aizu, mugarrietan hitz egin da, herri libre baten inguruko, manifestazio, mugimendu erraldoi honek, bat egin du, Jesus, aste honetan ere, Euskal Selekzio Ofizial baten agerpen horrekin, gainera, zuere oihartzuarra izanik, protagonismo oihartzuarra izan da, azken orduetan bizi dugun horretan, nolabait, 2025ko ekainak, hartu du, nolabait, herri honen aldarrikapen identitario horretan, ala koloratzea edo, ezta? Bai, ala da, gainera, zure ipatu dut bezala, Jose Mari eta ni, herrikide, Eta lehenagotikan azaldu zegoen nola izango zen gutxi gora bera, eta guk bentsat iruditzen zaigu aurrera pauso bat dela. Egia da, oraindik bidea egiteko dagoela asko, bai pelotan ere, Euskal pelotan ere, adibidez, Nafarroa, Baxe Nafarroa, Lapurreta Zuberoako Euskal Herritarrek ez dute parte hartu, gaur egun, selekzioan ezin dute euren kolorekin parte hartzeko aukera ez daukate. Eta gu bentsat iruditzen zaigu aurrera pauso handia den aurren, oraindikan partida asko dela irabazteko, edo Jose Marik esan zuen bezala. Eta gu hortan bide lagun izango gara. Atzo ere bertan egon ginean ikurrinak eta banatzen, eta iruditzen zaigu gau historikoa eta magikoa izan zela atzokoa. Aizu, amaitzeko, gizarte eragile ugarik ere bat egin dute aipaturiko, larun bateko manifestu horrekin, aldarrikapen horrekin, eta horrek ere alako, indargunea edo sortzen du ez, larun bateko mugarri izan nahi duen, egun horrekin, ez, hainbat eta hainbat sindikatu, bilgune feminista, esango nuke badagoela, ez, horre zer ospatua, oso eskutik egindako aldarrikapen egun izango delako. Bai, ala da, gizarte eragile asko dute bat, aipatu dituzun bezala sindikatu nagusiek, kontseiluak, bilgune feministak, eta gero ere nazioartetikan gonbidatuak ere izango ditugu, Omnium Kultural, Asamblea eta Via Galega ere bertan izango ditugulako, eta orduan oso eskertuak gure senideak diren herri horiekin. Aizu. Iruditzen zen. Bai, segi barketu. Ez, iruditzen zaigu, horregatik, babes zabala bintzat, izan dula eragile eta sindikatu eta aldertien aldetik. Jesus Olaziregi esaten izun nahizu, eskerrik asko guretzat minutu bekartzeagatik, aste eroa dela ere badakigu, baina azpimarra hori ere guk egin nahi genuen, autonomia kalea ikurrinen kalea izango da larun batean, Bilboko ekainaren 7ko mobilizazio nazionalara, Euskal Herria ordezkatzen duten banderarekin joateko deia, egin du gure esku dagok, aipatu diozu zein den programa, eta arratsaleko 5:00 herri libre bat, Euskal Herriak erabaki mobilizazio hori abiatuko da. Lakasiatik, Jesus Olaziregi eskerrik asko eta datorren astean ere uste dute izango dugula tartetxoa, behar bezala larun batean gertatuko den hori baloratzeko. Bera, mi eskaztu dahi. Eskerrik asko. Entzuleo, Kamaika gara dupla eta Itziar Ituñoren arteko honekin, egingo dugu goizeko amaiketarako bidea eta segituan garazuekin buelta. Aurretik daukagun bidaia, eraikitzeko garaia baita. Zauriak borbain bihurtu dira, lotuta egon garen gorputz libreak gara. Hamaika saiakera den bueltan, hasida konpartxa igaduraren ostean, bilakatu ginen ondartza. Ta dena baretzen denean, elkartuko gara bidean berriz. Zuetani, aurretik daukagun bidaia, eraikitzeko gata.
Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue, astero hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetako lehen gomendioa Sufjan Stevensen The Only Thing kantua izango da. Zergatik? Izan ere aste honetan Sufjan Stevensen Carrie and Lowell disko ezagunaren 10. urteurrena bete da. Eta Sufjanek hori ospatzeko 10. urteurrenaren edizioa kaleratu du. Zer du edizio horrek? Besteak beste disko horretan zeuden abestien demoak. Hau da, oinarrizko bertsioak. Hau da, abesti horiek guk entzun ditugunak bilakatu baino lehen, zirriborroi izan ziren. Eta horiek kaleratu ditu. Eta benetan, berezia dira. Izugarri maite dut Carrie and Lowell diskoa. Jende askok berdin pentsatuko da. Izan ere disko oso ezaguna da. Baina, aste honetan kaleratu den 10. urteurreneko disko horretan aurkitzen diren demoak, badute zerbait berezia. Badute oraindik ereserki bilakatu ez diren abestien xumetasun hori, badituzte arreglo ezberdinak, ezagutzen ez genituenak, eta Sufjanek bere prozesua erakutsi izan baligu sentiarazin honi behintzat. Eta benetan bidaia edarra izan da, esan bezala zirriborro edo demo hauek entzuta. Beraz, gaurkoan Sufjan Stevensen The Only Thing ekarri nahi izan dizuet, esan bezala demo bertsioan edo zirriborro bertsioan. Hementxe duzue. Only thing that keeps me from driving this car, half-light jackknife into the canyon at night. Signs and wonders, Perseus aligned with a skull, slain Medusa, Pegasus, a light from us all. Do I care if I survive this? Bury the dead where they're found, in the veil of great surprises. I wonder, did you love me at all? The only thing that keeps me from cutting my arm, crosshatch, warm bath, holiday in after dark. Signs and wonders, water stain writing the wall, Daniel's message, blood of the moon on us all. Do I care if I despise this? Nothing else matters, I know. In a veil of great disguises, how do I live with your ghost? Should I tear my eyes out now? Everything I see returns to you somehow. Should I tear my heart out now? Everything I feel returns to you somehow. I wanna save you from your sorrow. Only reason why I continue at all, faith and reason, I wasted my life playing dumb. Signs and wonders, sea lion caves in the dark, blind
blind faith, God's grace, nothing else left to impart. Do I care if I survive this? Bury the dead where they're found. In the veil of great surprises, hold to my hand till I drown. Should I tear my eyes out now before I see too much? Should I tear my arms out now? I wanna feel your touch. Should I tear my eyes out now? Everything I see returns to you somehow. Should I tear my heart out now? Everything I feel returns to you somehow. I wanna save you from your sorrow. Hortxe entzun dugu Sufjan Stevensen The Only Thing kantua. Aste honetako bigarren gomendioa Matt Berningerren No Love kantua izango da. Askok akaso Matt Berninger The National talde ezaguneko kantari gisa ezagutuko duzu, baina jakin bere bakarkako bidea ere egiten duela, eta orain dela 34 egun bere bigarren bakarkako diskoa atera zuela. Bakarkako diskonen izena Get Sang da, eta bai, hementxe aurrean dut, maiatzaren 30ean kaleratu zen, eta bere talde ezagunean egiten duen gixan, aipatuko dizuet, Berninger oso ezaguna dela bere ahotse baritono berezi horrengatik, oso grabea den ahots horrengatik, eta bueno, zer esan, The National ibilbide luzeko talde ezaguna da, mundu mailan ezaguna, eta gaurkoan, Matt Berningernen bakarkako saiakera ekarrena izan dizuet. Zergatik? Niri eta aitari ere bai izugarri gustatzen zaiolako, eta kantu hau berria delako. Beraz, hementxe duzue Matt Berningerren No Love kantua. Gozatu! Has a sinking feeling, the energy so strange. No one can tell what the difference is between spine and fame. The music's so unromantic, our eyeballs are red and dry. It doesn't have anything to do with anything. The vibes right, no love.
Hortxe entzun dugu Matt Berningerren No Love kantua. Aste honetako 3. gomendioa artista ezagun bat da ere, eta gainera zuei pixka bat inbidia emateko nahiarekin ekarri nahi izan dizuet. Bere izena Michael Kiwanuka da, Cold Little Heart abesti aski ezaguna ekarri nahi izan dizuet, baina zergatik, izan ere, udara honetan, zorionekoani Michael Kiwanuka zuzenean ikusteko aukera izango dudalako. Beraz, badakizue, kontzertu epiko edo handi bat ikusi baina lehen, egin behar dela alako entrenamendu txiki bat, eta alaxe nabilni aste honetan. Nik uste, entzule askok ezagutuko duzuela orain ekarriko dizuedan kantua, izan ere, bere kanturik ezagunena aukeratu dut, akaso ezagutzen ez duen norbait balin badago, hasta Michael Kiwanuka ezagutzen, baina jakin 4 disko kaleratu dituela, sortzaile honek 2012an lehena eta 2024an laugarrena, eta benetan kantagintzarako habilidade berezia duen pertsona dela, eta ahotsa. Aiamazte ahots duen Michael Kiwanukak. Beraz, arrazoi guzti hauengatik ekarri nahi izan dizuet, eta gozatuko duzuelakoa nago. Hementxe duzue Michael Kiwanukaren Cold Little Heart kantu puska. Telefonoa gorde dut, ez dut ezer jakin nahi. Lana eta bizitza, bizitza eta lana, bata besteari emana, ez dut inorekin hitz egin nahi. Kotxean sartu eta musika piztu zait. Horreko egunean lagunek entzundako disko zaharrura kendu eta atzeko eserlekura bota dut. Irratia piztu da, itzali dut. Berriro piztu da, eta berriro itzali dut. Abesti bat entzutan da tartean, aukera bat eman diot. Ahotxe ederra du, kantu eder bat, isildu egonez, eta kotxea kantari. Olatuen antzera, polunkatzen libre. Nor da?
Konturatu gabe abestia bukatu da. Esatariak izena esan du. Bilatu eta berriro jarriko dut. Errepidean egongo ez banintz begiak itxiko nituzke. Ederra da benetan. Ahotsak indar hartzen du, eta nik ere. Kotxea, dantzan balitz bezala. Egan noala dirudi. Dantzari, buruko pena guztiak aztuta. Barruan, nuen zerbait piztuko balitz bezala. Berriro jarriko dut, behin eta berriro, gaur eta beti. Kantu batek ezin baitu dena egin, baina bai gaurko eguna salbatu. Eta nik hori baino ez nuen behar. Amilde gertzean salto egitear, pausoak koitzaren, astanaren, biharko egun sentiaren, oraiaren gabe, begiak itxien. Egunon da ongetorri, Bea Surmendi. Egunon. Aspaldi genbiltzan entrevista du egin nahian eta iritsi da. Egisa da, mila esker gonbidapenagatik, bai, aspaldi etorri guran, eta lortu dugu. Den esaten hasita, ez da erronka makala izan, Bea Londrestik ekartzea, eta bere talde guztiarekin ekartzea, gaurko entrevista kursi kontara. Baina luxu bat ere bada, beraz gozatuko ditugu rengo minutuak izketan eta kantuan. Ba ez bada ez zu plantatu inigo momentudan gu area jutea elkarrizketa egitea, Eta aukera politia zen. Ez dago Londres bisadoak eta kudeatzeko azken aldian eta uste dut zai izango litzatekela. Topauko notzuen lekuan bat, bai. Ikusten? Kapuntatzen dago inigo, Kapuntatu dago, ja. Bai, zuek, emendik alde egitearekin. Dena, duzu balioko. Gaina, Goiuri oso kamalonika da. Orain dela aste batzuk, konklabean nahi zuen egon hor berri emaile, orain Londresera joan nahi du ratxaile bat egitera. Bigarren tea. Nik, bada ez bada, esan egiten dut, hori izaten da, unibertsuari gauzak eskatu egin bertze izkiola. Eta manifestin, eta egin behar dela. Eta orduan nik horrela esaten dut, eta haian bapatean, imaginatu, irailean. Denboraldi berrira azteko, Londresera. Munitxetik. Vale. Mila zure desioa jaso dut. Osondo, listo. Ikusten? Jazta, horrela funtzionatzen dute gozek. Ondo dago, baina momentuz, daukaguna da Bea Surmendi Euskal Herrian, eta uste dut hori baliatu egingo dugula. Noski baiet. Ze esan da bezala. Denbora luzea da, izu, Bea, horrelakoren batean zure proiektu ezagutu beharko genuke hemen, aprobetxatzen dugu, nonuntza zatozen momenturen bat, eta tira, baliatu dugu. Beraz, konta iguzu, zer modu zauden? Oso ondo, pixkat urduri nao, Abesterak orduan ez daukote urduritasunik, baina gero elkarrizketetan, baina ez oso gustora, eskerrik asko gonbidapenagatik. Eta oso ondo, etorri naz Londreseko taldeakin, Euskal Herrira egun batzuk pasetan, kontzertuak ditugulako, jo dugu Arrasaten, eta Gasteizen joko dugu bebai. Eta oso gustora, niretzat Euskal Herrira etortzia nire musika orkestera opari bada. Beste urte hostian Londresen. Agian entzulari zekuk badakigu, zergatik Londres. Entzule askok ere jakingo dute, baina beste batzuk ere egongo dira ez dakitenak, eta agian. Bea Surmendi, musikari aramaiotarra da. 2013an Londresera abiatu zen musika modernuko interpretazio gradua egitera. 2020an ospe handiko Will Hall School of Music and Drama kontserbatorioan plaza eskuratu, eta hemen zaude gaur zure lan luzea aurkezten. Nolakoak izan dira urte hauek? Ostras, ja 12 urte Londresera junitzenetik, askar esaten da. Urte oso politxak izan di, horregatik jarraitzen dut han, oingoz, ez dakit noiz arte, ni noi habla fluyendo, improvisatzen. Eta, urte oso aberazgarrixak, mundu osoko musikari pilo bat ezagutu ditut, proiektu ezberdinetan parte hartzeko aukera izan dutan, eta oso aberazgarrixa. Hola, deskribatu beharko baneuke, esango nagoe oso aberazgarrixa. 2020an esan bezala, Will Hall School of Music and Drama kontserbatorioa sartu zinen, ez dakit asko, baina lertuta daukat oso zaila dela. Bai. Esan noski, zaila balin bada, esan egin behar da, izu, eta meritoa balin badukazu sartzagatik, esan egin behar da, lotxa gabe. Nik uste dut, esango nauke oso esperientzia politxa izan zen, asko ikasi nauen, baina nik uste dut postenaz sartu nitzela ja adin batekin.
Zen ikusteot psikologikoki be fuerte gomizarela. Gogorra da. Bai, gogorra eta bueno, pues, exigentia eta gero kontserbatorioetan batzutan aukitzen dozu, ez dakit, ez danetan eta ez denpora guztixan, ez? Baina bai, bueno, ambiente igual presio hori, presiño hori eta konparaketa hori, orduan zujun bizara, fuerte eta zugan konfiatzen, zure buruan konfiatzen eta nire objektiboa zan inspiratzia eta ezagutzia musikarixak eta ikastia eta oso diskua hortik atara da, hor aukitako esperientziatik. Hor aukin hauen irakasliekin izandako esperientziengandik eta bai ikasleengandik. 2020az ari gara, ordurako beste heldutasun batekin eta nolabait horrelako erronkak eta exigentziak eta nolabait hobeto kudeatzeko gaitasunarekin, baina 2013an Londres ere bazen Aramaio argazte bat, entzat erronka handixamar bat, ez? Iria bera. Bai, behitu, galdera oindostia geixaudan eta egisa da, nire terapeutakin itxendot berba honi buruz, zezaten dut, horretanaz, junitzenian Londresera, junitza, baina hola, de cabeza, pentsau barik, ezebe, akorretanaz gainera, nikin nauen ingeles filologia gazteizen, eta laugarren urtian, inauen Erasmusa 3. urtian, Birminghamen, orduan hori izan zen nire kontaktua, lehen kontaktua erresuma batuakin. Eta huelta honitzen laugarren maila itxera, eta ian ere burua zauen, nahi dut musika anikasi. Eta akorretanaz, nire kabuz inauela, universitateak begiratu, eta audizio zeintzuk ziren data, audizio egunak, dana papel baten idatzi, eta junitzen zukaldera gurasoen gana, eta esan otzien, aita ama nahi du jun ikastera musika Londresera. Eta euren erreakzioa izan zen, venga, zer inbida, eta aitak... Ara. Bai, izan zen. Bueno, a ber, espero nauen, ze betidanik eurei beti egon dia asko abesten, ez? Nire jotzen nauen, hemen abez batzetan, betidanik ikusi daue musika asko guztetan jatela. Baina izan zen, zer inbida da ara juteko. Eta aitakin junitzen 5 egun, eta initxun audizioak Universitate Konservatorio ezberdinetan. Eta listo, eta bukatu nauen ingeles filologia ustaian, eta iraian nauen. Eta korretanaz, izan zela, ez nauen, nik uste dut malko bat bestaz nauela, bota gurasoak entzuten guztia igual. Zarretingo dia, baina. Placer askean, oizizek dioizu, negar egitea. Ari gara hitz egiten asko Londresez eta musikariak ere mundu guztikoak ezagutu dituzu, urte asko egin, baina ara berean azken hilabeteetan behintzat lotura etengabekoa izan da Euskal Herriruntz, batzutan Katalunia eruntz ere bai, hor gero itzingo du, Judin Dedermanekin egin duzuen ez dakitolako harreman gurutzatu horretaz, baina bai, han egon da ere harreman asko izan da eta azken sorkuntzak ere badute asko etxetik edo, ez? Bai. Nik uste dut, gero eta denbora gehiago han Londresen egon, gero eta herrimin hori gero eta gehiago piztu dela, eta nire sustraietara jodot. Eta sinitzen konposatzen euskeraz. Eta oso politxa izan da, ze atzo arrasaten, norbaitek esaten zuten, eta han Londresen jotzen dozunean, euskeraz be jotzen zuten, esaten du, bai, abesti honen jotzen ditut. Eta jendia gainera pasada bat da, asko guztetan jakie. Eta gainera, euskeraz diezen nien abestiak, abestian horretik fiskata saltzen dut, historia, zeri buruz doian letra, eta jendia asko guztetan jako. Olako zerbait ezberdina entzutia, eta bai. Nik hor ninguruan galdutu nahi nion, ze irutza zaita agian hemen, inoiz ez da erresa, inongo proiektu hori ikastea, baina zirkuito baten barruan zaten momentuan, eta hizkuntza batekin, eta pixkat denak egiten dezunen egin behar den hori, normalean egiten den hori, erresagoa da bidea irikitzea, baina euskeraz gaztelianez, inglesez, hizkuntza ezberdinetan Londresen bidea astea, ez da erresa izan behar? Ez dakit, nik uste dut, esango dut Londres dala
oso open-minded. Ez que hori esan minotzen, uste mijat hitzak euskeraz, gazteleraz, inglesez, orduen... Bueno, oso irekia, baina guk ere da ditzen ditugu olako... Mente abierta hori da. Orduen... Barkatu, zuk anglizismo mordoa botatzen dituzu bigarren kafean. Bai? Bai. Baliteke? Baliteke, eta kontzeptuak, eta... Bai. Beraz, zu lasai. Vale. Bea, ez da... Vale, ya esan dut, eta ya está, ya danoak izue, vale. Bai, orduan, gentia, musika ezberdina gustetan jakon jende asko aurkitzen dozu. Nik uste dut hemen baino gehiago. Zean oitxuta dau jendia gauza ezberdinak entzutera, aurkitzera konstantemente. Orduan, ez dakit, ongoz oso posik nahu, han. Nire proiektuak behintzat aukideoen arrera oinarte oso posik nahu. Oso, no, Iñigok ipatu bezala, bea bere banda guztiarekin etorri da ona, hemen ja seta prestatu daukagu, eta nik uste momentu izango dela lehenengo abesti bat eskatzeko, zein joko dezu lehenengo? Joko dugu Enodia. Eta zer inguruan hitz egiten duenek? Enodia da mitologian, da norbaitek bidaia batin bidauenean, eta bereziki bidegurutzetan laguntzen dauen jainkosa, hor egoten dan zuri laguntzen jainkosa. Orduan, horri buruz doia, pixka bat, erabakiak hartziai buruz, ze bide hartziai buruz. Doala gure set akustikora bea Asurmendi, eta segituan entzongo dugu Enodia. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, bea Asurmendi eta bere banda osoa prest, Enodia jotzeko nahi duzuenean.
Hortxe enodia, ziurrenik gure entzuleak, ohitu ez ditugun giro eta kolore batzuetan, eta uste dut, horren inguruan ere hitz egin behar dugula, beha surmedi dagoeneko gure entrevistazetera itzuli da. Nolabait, askotan kostako zaizulako edo tokatuko zaizulako azaltzea. Eta ze estilo egiten duzuzuk, eta musika kultoa eta musika ez kultoa, eta jazza eta popa, eta dantza horietan zenbat azalpen, ez? Bai, hor adibidez, batzutan aurkitzen ditu zailtasunak, ze igual, ez dakit, areto batek edo festival batek ez daukie genero espezifiko bat, eta igual nik oso zaitzen jan nire musika eskribatzia, baina batzuk esaten dago, ez da jazza, baina ez da folk, baina ez da pop, ez dakit, orduan batzutan bai da zaila, ze batzutan areto batek nahi dau jazz puro, eta ez da jazz puro, orduan oso zaila itxen jat. Errezena da, nik galdetzia entzun liei, ze uste duzu, hori guztetan jat. Ze uste duzu, Neri gustatzen zait. Ez dakit esaten. Batzutan hori etiketa jartzia, baina batzutan bai bia da etiketak jartzia edo deskribatzia, ez? Promozio nantzeko orduan eta zaila itxen jat. Nondik edandu Bea Surmendik ona iristeko? Ze badakit proiektu jaz estandarragoetan, soiagoetan, puruagoetan edo agaso egontzarela, ez dakit, estandarrak kantatzen egongo zinela, edo zin musikari, abeslari egokitzen zaiolako, baina proiektua oso personala da, eta osaintzen dira hor, beste musiketako, bai, pentsa, etorri da nik ja, Iben esan behar nuen. Askotan, zuk esaten dezu, zure buruari buruz, nortasun linguistiko. Oso gutxi daukat. Bai, segituan hasiko nintzateke dot esaten, edo euskalkiekin segituan nazten naiz, eta egiten ditu horrelakoak, edo norbait oso beterriko eusken alin bada, alegila esango dut, eta horrelako kontuak. Baina Iben esan ez. Ez da akaso jazz musikatik, baina ez da ere euskal musikaren tradiziotik, beste musika batzuk usaintzen dira. Esaterako, lehen soinu proban ari zinetela, edo diskoa entzun dugun hortan, fadoaren koloreiek ere batzutan agertzen dira, agertzen da beste munduko musika batzuen usaina, eta dena hor paletan bezala, ez dakit? Bai, esango dututela izen batzuk, guztetan jaten izen bat, nik konstientenaz nire musika ez dala euren musikan iguala, baina bai entzun dut euren musika konstiente, egongo da, inkonstienteki. Silvia Pérez Cruz, asko jat. Eta gero dau beste artista bat, Brigitte Beraja deitzen da. Eta izan da Gil Hollen izan zen nire irakaslia.
eta pila bat inspirau zoztan, pila bat. Bere musikak, bere ahotsak. Improvisatzeko orduan bebai guztetan jat Cyril Aimé asko. Baina, bueno, esango dut, nik Londresera jun baino lehen hau, neuan ACD jotzen hauen, The Clash, osea, rock, ni aita da Pink Floyd, ACDC, osea, nik hortik edan dot pila bat. Jasa, de hecho, berandu hau etorri zan. Londresen eguala etorri zan jasa. Lehen hau ez nagoen jasik entzuten. Eta jasa bada nolabait ikasketa modernoak egin nahi dituen norbaitentzat hizkuntza beharrezko bat, ez? Nolabait zaila da jasetik igaro gabe hizkuntza modernoan ikasketa horiek burutzea, ez? Badagor jasaren pixua beti. Bai. Bueno, nik jaseko master hau ikasi nahi nauen harmonia aldetik eta ikasteko, ze usteot, gero komposizioan aplikatzeko, ze usteot oso aberasgarrixa dala. Baina, bai, lehen esan oso moduan estandarrak eta abesten ditut batzutan eta toketan jat, baina ez da nire gauza favoritua. Entzuten uste konservatoioan? Ez dugu azpititulatuko entrevista hau. Ez. Baina egia da, ni ez naz konsideratzen jazz artista bat, ez naz konsideratzen. Badakit oso un término muy vago, world music, zera world music, dana da. Munduko musika, nik ere erabilitut lehen, bizkate, munduko musiken eragin hori edo, bai. Bai, pues konservatorioan bai, egia da nikin nauen masterra, zan jazzeko masterra, baina horregati baina nauen Guildhallera jutia, ze da oso open-minded berriro, ze itxen dozu musika brasilekua, jazz kontemporaneo, niri adibidez jazz kontemporaneo geixo gustatzen jat straight jazz, oza, jazz bai, zurruna edo estandora baino. Purua baino. Eta, bueno, hor, Guildhallen beba izan zen ere lehen esperientzia free jazz, free improvisazioakin, eta de hecho, diskoan dago abesti bat daukona improvisazio libreakin azten garena. Eta, bai, bueno, oso zaitzen jatela deskribatzea. Bueno, eta gu ere ari gara hemen pixet ez jakitunera egiten, beste kasu batzutan akasu ez gara inbeste joaten estiloaren sustraietara, baina, bueno, normalean bigarren kafetik igarotzen diren artisten ohiko espektrotik, bueno, pixkat kanpo, pixka bat, aberatxago edo delako ere, entzulek entzun dutena, pixkat hori ere kokatzen saiatu gara, baina ez dugu beti egiten, eta horregatik nolabait, bueno, barkamera eskatu behar dugu, Ez, guztetan jat konversazio honek aukitzia, bez? Guztetan jat asko, batez Euskal Herrixan jakitzia eta entzutia entzulek aberse esaten da bien, ere musika danetatik jaso dut, oin jodot arrasaten eta lamaixon jona honian be, jentiak zedozta, musika ez arrarua da. Arrarua. Nik zuzenekuan beti nik uste dut irabazitzen da, ez? Bueno, edozein musikak, zuzeneko batek, baina, bueno, bai. Bueno, beak, asteartea diskoak kaleratu berri duelako horregatiko miratu dugu. Eta, bertan, konversazio honekin bat horrelako bat, jazz garaikidea eta folka fusionatzen dituen euskarazko, gaztelaniazko eta inglesezko abestiak, abesti onkikorrak aurkitzen ditugu. Esan barra dago, diskoa fizikoan ja badagoela, beraz, segi kontzertotan hemen zera ostera, eta gertuko dela egun hauetan sareetan, eta dena delako toki guztietan. Interneten bilatu eta irakurri izan dugu, zure bizitzan nabarmen markatu zuen emakume talde batean izandako esperientzia eraldatzailean daudela inspiratuta bestiak. Bai. Ze emakume talde dago? Nik uste dut 3 urte ziar izan itzen emakume taldenen parte, Londresen, eta eski izan zen nire bizitzako esperientziarik politxenetako bat. Asteartero elkartzen ginen, horregatik dauko izena diskuak asteartea. Asteartero elkartzen giten, 10 emakume berdinak beti, eta hor partekatzen, hitz egiten gai desberdinei buruz, batzutan be mitologia erabiltzen gauen gai desberdinak jorratzeko, eta horregatik horti datoz kanta bakoitzan titulua da jainkosa ezberdin bat. Eta bai, diskua dago esperientza hontan inspiratuta.
Aizue, denborare aurrera doa, badakit sarraski egin behar dugula, galdetu behar diogu, uste dut gero jo behar duen abesti baten inguruan, galdetu behar diogu Idoiarekin egindako kolaborazio horren inguruan, etxe honetan Asurmenditarrako zuetxeko dauzkagu, eta Idoiak bueltasko egin ditu, beak lehenengoa, ez dazkenekoa izango, baina akaso goiuri sarraskian moridu barra daukagu. Noskizuk esaten malime duzu, bai? Berandu egin baino lehen. Sarraskia. Eskerrik asko, Kandido. Bueno, sarraskia. Azaldu behar dut, zer den sarraskia? Sarraskia da, letrak hartu, aztertu, eta letren inguruko galderak egitea. Vale. Eta nola lotura duen, oraintxe erantzun berri duzun galderarekin, ipatzen dira, ez? Euterpe, Oizize, Boubo, galdetu nahi nizun, hemen greziar mitologia asko dago diskoan, aipatzen dira jainkosa eta musa desberdinak, batzuk miseriarekin lotura dutenak, beste batzuk txirula jotzen duen musa. Galdetu nahi nizun, ea zeinekin identifikatzen zaren gehien? Oietatik. Aukeratu biot. Eta kaso? Euterpe esango dut. Ez dakit. Ez que indotena da joku bat, adibidez, Oiziz da kantzino bat, eta da miserian eta tristuran jainkosa, baina nik letran indotza bueltas ikusten beti konsideratzen zan Oiziz jainkosa txarba modua, zatorrena tristura ekartzea. Eta nik indotza buelta eta hitz egin dut tristura batzutan ona dala eta pasau behar dugula eta hortik ikasten dala bebai. Orduan jainkosa txarre indotziet buelta moduan. Eta Euterperi adibidez, Euterpe dala musa bat, musikoa inspiratzen dut eta indotzat alrebes eta The Dark Side, parte iun hori hortaz hitz egin nahi izan dut, musikari izatiaren alde iunai buruz. Ez da sarreskiko galdera, baina orain hau esan duzula, galdetu behar dut, zure asteartetako talde horrek beste inork baino lehenago entzun ditu abestiak? Edo ez ditu entzun? Ez ditu entzun. Inspirazio iturri izan da taldea. Batzuk bai, baina eske oin nau diskoa bialeko otziet. Eta Londresen aste batzuk barru joko dut kontzertu bat, izango dela como presentazio ofiziala eta hor bai gonbidatuta egongo die. Polita. Vale, horrengo galdera. Ostara bestian diozu, they forgot our pain is the key to face the beast, ez? Aztu zaie gure mina dela piztiari aurre egiteko giltza. Oizizen minari esker gara irabazle, hau da, mina goraipatu egiten duzu, hainbat abestitan, edo ez balin bada goraipatzea behintzat, minari hemen ere buelta eman, etekin atera, eta mina erabili egiten duzu, bizitzari aurre egiteko edo hori da behintzat, ulertu dudananik, edo referentzia horiek topatu ditut. Hola da, mina erabili duzu? Egia da, mina ez dala idealizau bihar, hortan ados nau, baina nik, kanta honek nire buruan zaten ditut, orduan bai, igual periodo txar bat pasadotenian, minakin o lo que sea, asko kostantzen jat, azeptatzia, onartzia, hau bizitzaren parte dala, ez? Orduan, horregatik, esan du, mina gora ipatu dozela baitzen. Eta azkena, hau ez da inbeste letren ingurukoa baizik eta agian prozesuaren ingurukoa badaukazu Euterpe abestia dela horrela meta abesti modura, ze musikaz hitz egiten da abestian, eta okerrez banago abesti hau Jon Martin Etxebesterekin idatzitakoa da. Jakinenen prozesua nola izan dan, zuk gaia bota eta berak idatzi, berak gaia proposatu, ea buelta asko eman dituzuen, nolakoa izan dan, lankidetza. Beitu, nik argi naukon honi buruz hitz egin nahi nauela, eta idazten hasi nintzen letra, baina ataska hori nintzen, eta hau ejaten beste abestekin gertatu, baina beste honekin pixkat ataskau injaten, baina naukon argi izen nahi nauen esan. Orduan, Jon Martin Etxebestekin jarri nintzen kontaktuan, eta okigaun hor
bueno, dei bat, ez dakit 2 ordukoa edo, eta hor konta honotzan nire bizitza, nire paranoiak, nire nahi nauena kontau, eta letra maravilloso hau idatzi zauen, eta eski dau, hola, txak. Gora, Jon Martin. Gora. Momentu ederrak eman dizkigu irratsaio honetan, eta batez ere letra eta sorkuntza ederrak eman dizkigu Euskal Herrian. Akizu izan zela nire bertxoko irakaslea? Bai. Akaso da Jon Martinek orain arte egin duen Lanik- arrakastatik urrunen egon den gauza. Ala, nik esan beruen lanik distiratxuena. Zego gorra, hori. Frutu da I love you. Sí. Baina benetan ez zaitet ikusten bertsoa kantatzen. Bueno, etxarra nintzen. Txarra. Bueno, Baina izan Jon Martinen errua. Jon Martin oso jatorra gainera. Oso jatorra. Unian gero agurtzen indun. Agurtzen di... Siempre saludaba. Ikustezun beste pakete hori. Jo! Ezen, saka Jon Martin ezakiko atuko da, nitaz oso ondo. Jon Martin. Gogoraziko diogu. Bueno, azken kantua eskatu horretik, eta guerdiko amabietara heldu horretik, galdetu barri dugu behari, aipatu du lehen ez, hor badagola triangulazio edo kuadrangulazio edo batetik Judith Nedermanen proiektu horretan sortu delako, aizpatasun oso ederrain bat abeslariren artean, beste bat aizpatasun propio naturalare sortu delako disko honetan, Idoia zure aizpakera abestu duelako, bada disko bat, edo badire hilabete batzuk nun musika elkarbanatzen ari zaren lehen aipatzen honez, eta horietako elkarbanatze batzuk asko dute Euskal Herritik, zen naiz eta Judith Nederman kataluniarra izan, elkartzea euskaratik sortu da. Bai, Juditekin gabizen aukitzen esperientzia da, izugarrixa. Ezagutu du gaina Judith geixau, zenik ezagutzen hauen Judith urte askotatik nitzen bere fana. Number 1, nik pandemia pasau nagoen bere musika entzuten, hor konfinamendua. Orduan, bada amets batez, bera ezagutzia bai pertsona moduan dala increíble. Eta ezagutzian, ere kasuan, ezagutzia bebai, Olat Salvador, Izaro eta Maren, zez nitxun ezagutzen personalki. Orduan, nik uste dut gazela danok como en una burbuja. Elkartzen garen ian kontzertuetarako, da pasatzen dugu oso ondo, eta hori die kontzertua baino zerba geixau, dau hor energia bat oso politxa. Eta beste energia oso polita, eta da Idoia eta zu kantatzen ikusten zaituztegunean. Orain dela gutxira arte, ohikoena izan da, Idoiaren kanturen bat elkarbanatzen ikustezuek, edota beste kanturen bat, Sahararen aldeko ekitaldi batean ere aritu zineten, eta baino duela aste batzutatik ona, zure kantu bat kantatzen ere badago Idoia, eta pentsatzen dut hori izan dela bientzat ere oso goza potentea. Bai, gainera nik abestu nauen bere lehenengo diskuan, orduan, bera guazak isen, bera itokatzen jakola hori. Baina, ez oso gogotxu, eta niretzako, nire aizpakin abestia, beti da opari bat. Osa, nire aizpa txikia, se me cae la baba. Nire aizpa bat daukogu horrerrix. Egia da. Durangoko azokan ezagutu genuen. Claro, eta oin, hitz egiten badut berataz me va a matar. Baitzegin. Nerea dauk izena. Eta hor dago eskerrak hor dagoen. Da el pilar. Hola, la que nos sostiene, eskerrak hor dagoen. Hori eta zure aitak Durangoko azokara bidean erosi zuen zeloa. Nola izena zuen horrek? Cinta Zamorana o Cinta Valentina? Santanderina. Santanderina. Cinta Santander. Zun segatik deitzen da Santander. Bai. Ezin da kontatu irratian. Ezin da kontatu ze kantauriarrekiko edo Santanderrekoekiko ez da oso errespetuzua. Super ona irutu zitegon. Uste Durango azokan kontatu genuela, baina zu errepikatuko. Ezin da kontatu. Tira, hemendik besarka dondi bat, zure gurasoei, Idoiari, Kolombiatik etorri berritan den honetan, Nereari eta batez ere zure taldeki idei ere, zer izango da azkeneko galdera. Lau musikari puxkarekin etorri zara gaur hona, Italian, Katalonian connection, erango dugu. Eta denak Londresen konektatzen dira azkenean, baina, luxu bat, taldi beran ze ardura, horrelako talde puxka batekin, mugitzea, Euskal Herrira horrelako talde batekin etortzea, bada erronka bat, eta uste dut entzuleak eta zure kontzertara hurbiltzen denak ere baloratzen jakin beharko luken zerbait. Ez dela erresa talde oso bat Londondikona mugitzea eta horrekin zuzenean aritzea. Bai, da privilegio bat, hori, ez dira bakarrik musikari izugarrixak, bebai, pertsona izugarriak die bebai, eta nau super eskertuta, die super eskusabalak,
hori, nina bildana gestionatzen, orduan nik super prestauz ona etortzeko Euskal Herrira, ez jakin porta zela gu bagoiaz, eta bueno, nina bilor oso ondo zaintzen eurak, ze nere diskuak hola sonatzen dau eurengatik. Nau super eskertuta, eta nau, dakit, nau ziur, eure barik hola etzagoela sonauko, así que, bai. Bueno, oker ezpanaiz Gianluca Corona gitarran. Gitarran, Giovanni Creseri bajuan, Milena Granchi pianoan, Demi García Sabat perkusioan, eta Filippo Gali gaur ez dela etorri baterian. Eskerrik asko Laboi, eskerrik asko zuri ere Bea Surmendi, azken kantu bat eskatuko dizugu agurtu horretik, eta konta iguzu ze kantu den, eta kantuaren inguruan zerbait jakin behar badu. Euterpe deitzen da, diskuan idoiak nonerekin gaur ezin izan dago etorri, baina hori, lehen esan duten moduan, artista eta musikari izatian atzian, hor dazen mamuei buruz hitzaiten. Ez tala todo un camino de rosas, mamuak badazela, hor. Badoa gure set akustikora Bea Surmendi, mila esker Bea, mila esker zure taldeari ere, eta nahi duzun arte, Euterpe horrekin agurtuko gara. Eskerrik asko zuei. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Bea Surmendi eta bere talde guztia eta Euterpe nahi duzuenean. Sol claro.